ez dakigu horretan amaituko duen edo ez. Jon Gomez Garai gastronomikatik zuzenean, arratsaldeon. Arratsaldeon, lagunok, hau egokia ikusten aldu zuen iretzako, Begira, zenbat? Amantalak eta zenbat janskera duen jendeare kuskusean, Kamarero lanerako. Denda batean gaudela ematen du, propio sukaldaritzaran... Bai, kamarero lanetarako, ni ibilitakoa naiz, Ez da gizu zelako portea gainera horretan ere. Horretan ere. Bueno, ikusiko benin duzu, hause, denda denda batean gaudela ematen du, bai, zergaitik ez, sukaldaritzako kongresuan gaudelako, nazioarteko kongresua ospatzen ari delako, lehen ere erakutsi dizuegu, ez da, San Sebastian, gastronomikan gaude, eta lehen kontatu dizuet, hemen gauza asko ikusi daitezkela, arropak eros daitezke, jan eta edatekoak dastatu, erremintak eta aparato gailuak eros daitezke eta ikus daitezke, baina tartean ospa egitera zioala famosoak ere aurkitu daitezke. Esaterako, hementxe baitu egin dugun hitzaren zentzurik onenean, Hilario Arbelaitzan dira, arratsaldeon. Arratsaldeon, haze atrakua. Bai, horixe. Aurreko konexioan esan dute, hortik ikusi dugu lagun bat eta hartu behar dugu. Zu, Hilario, berez, sukaldaritzatik erretiro hartuta zaudelako, baina ere urtero ikusten zaitugu horrelako saltxatan. Bai, alaxe da. Bueno, lehen da bizi arratsaldeon, Xabi eta Maialen, Eta, bueno, harrapatu naudeta esango, bai, maten du handik lanien zaitzen dutela, baina ez da ala. Honea tortzen naiz hainbeste urtetan, lan hautzi eta korrika etorri eta harat honea bitzen itzala, baina guan urduritasunik gabe pasatzen duteguna, hainbeste ponentzi, hainbeste gauz, eta hainbeste gauz eta epaimaile bezala egin duten hau handik zaitzen dut, lan hortan, porque lehen hasiteko lan bat handik kontu behar jogu, eta baita ere gure atzetik helduen generazio hiri erakutsi biria, Beraz, Hilario, sukaldari batek inoiz ez dio sukaldari izateari guztan? Ez da erresa, ofizio bat hainbeste urtetan bili eta hain zorion zuden janakin eta hainbeste poza ematen digun gure barruan hainbeste jendiri eta hola, nik usten dut. Ekeo, aldi berean baitere holoko kongresuak ekartzen dute, zenbat sukaldari desberdinak bere urteroko teknika berriak eta zer egiten nahi den momentu hontan eta zer aldatu den zerrez, eta baita ere beste munduko hiri gastronomiko diferentiak etortzen dira, beren sukaldia erakustea eta kukuria behari, eta bueno, harreman hon bat sortzen da horrez, eta nik uste kongresua hola ikutzia balio handikoa dela eta donosti batei, kasu hontan, Sukaldari batentzako, Euskal Herriko sukaldari batentzako, nazioarteko kongresu erreferentetako bat gure hirian izatea horrek zer dakar? Bueno, nik uste poza eta ilusio handi bat, jarri dugu munduko mapan gure sukaldia, eta gure sukaldia ez du sana iguango berria bakarra, Lehengo sukalde zarra berritzen dugu, eta era berrillo horrekin jartzen dugu munduan, eta hainbeste jendek eskertzen du zelan egin den hainbeste urtetan, eta nik uste lortu behar dugula denan artean, horret izaten dut, gaztiek hartu behar dute, guk hartu dugun kargu hori, lekuko hori, eta zeitu mantenduz, eta adibidez esan duten, aurten da gomidatua urtero hiri desberdin bat, Rio de Janeiro, eta Donostiako alkatea esantzun bezala ez da Rio de Janeiro, da San Sebastiao Rio de Janeiro, Kontu zero? Gauz berri bat entzun genuen egon oitan. Eta, bueno, haike beren sukaldi ekarri dute, eta beak guriek usten digute, eta batez ere sortu harreman hon bat, laun arte bat ona, nik uste merezi dula. Hilario, lekukotzaz ari zara, eta guk lekukoa pasa behar diogu orain, Xabi eta Maialeni, zuk ondo ezagutzen dituzun gure lagunei, galderatxo bat dutelako zuentzat. Xabi, Maialen, kursaletik aurrera. Bai, Hilario, ni hasiko naiz eta Jon zuzendu jozu galdera. Nik ez dakit Hilario ez ote den liburu bat edo idazten ari, edo horrelako zerbait entzun izan dut, ea bere gazta tartaren sekretua hor sartuko duen jakin nahi dut. Ara. Maialen galdezkari da, ia liburu batez ote zabiltzan idazten, prestatzen, horrelako zerbait entzun omen duela gure kuskuserak, eta ea liburu horretan zure gaztatartaren sekretua edo sartu behar duzun. Bueno, guandela gutxire galdera berdintxo egin ziaten gaztar mundu hortan, gaztan tartana, eta ez dakit liburu ingo duten, minio, bi launtzarrai beti ez esatia zaila da, bigarren aldeia da ez ezkoa,
hirugarren nahi guazanga da baiezkoa, osea, que esperantza ditxaro benik ez da segulan galdu, egon lasai bilek, igual egun amatin hartu berkan azute hor zuekin batian eserita, eta eman gizute errezeta. Ona! Errezeta eman, platora eraman, baina bide batez, tarta satitxo bat ere eramango dizu, ez da, Xabi Maialen, eraman dezala tarta satitxo bat, Hilariok. Bai, Bueno, noski. zergatik ez, ez? Etor da dila. Baina gauziko dio eta ukerro gintugu. Eta lan gehiago mandiguten are bai. Osea, laizter hor zango naiz. Begira, hortxe, hitz eman da, hemen zuzenean, Hilario Arbela hitze sukaldari handiak. Xabi, bota, bai. Bai, esaiozu, hitz hartu diogula, eta bihar bertan dituko diogula telefonoz, hitzordu bai hartzeko, eta gaztatarta hori hemen zuzenean prestatuko dugula berarekin. Xabik esan du orain, hitz hartu dizutela, eta bihar bertan hotzegin duko dizutela, hitzordua jartzeko, zu platora joan, eta tarta satitxo bat ere eraman, edo agian hor bertan platoan zuzenean prestatzeko, ados? Ba, bitekon bat seguru, ez dakit zein izango den. Ez du guzti nahi? Bai, eske, behin guztizkio teitza manezkio ere, komplitu inberdakeo, eta hori ba. bazpader utziko dora irian, Ondo. Hala ere, Hilario, hementxe San Sebastian Gastronomika nazioarteko sukaldaritza kongresuan, atzo hasi eta bihar amaituko dena, 15.000 lagun profesional hemendik pasatzen ari denak, eta artean Hilario Arbelaitz, baina, ez da konturatu zareten, baina aholku batzordeko kidea da Hilario, eta hemen jartzen du akceso area VIP. Así que gu hemen VIP gaude oraintxe bertan, eta hemendik agurtuko zaituegu, Hilario, eskerrik asko. Handa bit, baina naute itxajuten uzten, nuandik gana menago. Eskerrik asko, Hilario, eta segi fin. Eskuminak, ondo segi. Eskerrik asko, Xabi Maialen eta ikusentzuleok, bihar arte. Aio, ongizan, ea bai.